gau igandian irabaztea, nozaiagoa izango da noski, baina zaiatuko beha alda, nondo ere egiten. Behin mundura aterazen, gizon handi bat altzotik, handiagoa Xavier, azaldu dut, azalduko dut zergatik, fortunen aurkako arma, atera du txisteratik, denona beraztasuna, ondo banatzeagatik, jauntxoak azarre dauden, orduzkero horregatik, finkatu dugu bidean, nahi dugu nora bidetik, ari gara pausos pausom, egon lasai, egon pozik, jasoko dugu indarra, nortasunaren altzotik. Montarrek bilin txenera da inbalin badu guker ezter bat jemerko dugu. Donostian abanera eguardi busti honetan Juan Karra bizkideari plazerra undia benetan sarritan ateratzera komunika bideetan inguruan zaunka eta irri partxu gehienetan ideiak argi buruan trabarik ez Espainetan sinesmena konfiantza herriaren ametxetan herritarra bihotzean sentimena begietan berri onak datozkigu ondorengo egunetan.